Saltza eta perexila ez dira faltako gaurko gure saioan. Musikari bat dator. Poema musikatuak egiten ditu olapop estiloa asmatu du. Inun da gaurko gure gonbidatua, artista utza. Kaixo lagunak, eguerdion, inun, ongi etorri, dotore etorri eiz, Kategoria. Katxiz, lamar, motz gehatu nahi uniko haini. Urrengoan ekarriko aldean eiz erbait, ondo zion. Bueno, aiz, abeslari ja, ze gauza gehiago, gauza mordo bat, aiz. Polifazetiko. Dana erditxarto, baina polifazetiko. Bai, baina beti alai. Musika, batez be musika eta alai. Esto supuesten hau? Eta gero musiko eta ere bai poesiak eta hor oso aditu aize bai, ez da? Aditu ez, guzteu iten jata, bai, aditu eia beste... Baina guzteu bai. Guzteu bai, ez da? Eta guztuakin gauza kontatatzituk, Ala biharrik. Bueno, Mikel, gaurkoan ingo jau, oliarra, ingo jau saltxa berezi bat pimienta piper berdiakin, eta gero hemen nioki batzuk ingo eskiau lagungarri bezala, karbonara ehar batekin. Ados? Kategoria. Jaten zemuz moldatzeaiz? Fenomen. Eta kosinan? Jaten hobeto. Saio bikaina dator, adi lagunak. Bueno, nauzi, eta lagunak, garatuko izun nundik noa ibiliko gehan errezetakin, bale? Fenomeno. Ondo, bueno, azteko eta behin oinarria gaurko errezetana oiarra izango. Eta oiarra ingo jaunak kiribilduta, palillo batekin, eta barrun perretxikoakin. Bale, hor ingo jaunak garbitu, lau lomuak atea, gainuntzeko arraia utziko dugu fumet batiteko beste bateako, zeatik gaurkoan fumetak arri jau. Ordu, ningo deuna da, geho perretxikuk salteatu, eta arraia borobila dakaunean barrun sartu. Bale. Baina arrai hori egosiko dugu saltza batian. Orduan saltza prestatu inber dugu. Saltza prestatzeko ingo deuna da, gurinetan, tipulatxak pixka gaurritu, pixka fundamentu hartzeuenean, piper berdia bota, ondoren, bozka pixkat, gero esne gaina eta salda. Vale? Utziko dugu murrizten pixkat, eta gero miarraina bertan bukatuko jau. Eta hori izango gaurko plateran oinarria. Eta lagungarri bezala, nioki batzuk ingo baldak izan dian niokiak. Zozer bai. Zozer, dek italiarraek, dek pasta estek, baizik eta dek patata eta irinak indako masatxo bat. Prestatzeko ingo diaunaek patata labian sartu eta erre ingoitugu. Zergatik, batzuk egozite itegu, baina egozten danean ur gehiago hartzeu. Eta ur gehiago hartzeu nian irin gehiago bota berdeu. Orduan ez teko meni. Labian errekoitugu eta bertan jarriko dugu gurina, gorringo bat, botako dugu gazta pixka raiatuta eta irin pixkat. Eta horrekin masatxo bat ingo dugu. Masa inda ondoren, prestatu ingo ziau. Niokiak hemen iteituk. Bolatxoa botatzeituk, teiti hau. Trrrt, eta bolatxoa gatatzizkiau. Eta gero, nioki hauek amaitzeko ingo diau karbonara bat prestatu. Jendek hemen normalen iteik irugi jarra eta esne gainakin. Baina italiar batentzako hori pekatu da. Orduan, nola lortuko jau? Irugi jarrak ondo erre, eta ingo izkiaunak gorringoak bota. Eta gorringo horietan, eta irugi jarraia prest dakaunean, ingo izkiau egozitako niokiak bota, ligatu pixkat, ligatzen ondo biltzeiz, no? Aldala. Eta gero ingo dituguna, miarraia bukatuta gaunean, saltza pixka bota, eta nioki batzuk ondon. Ongi? Joseba, kategoria superior. Kategoria? Ja bete eta itzin da ja bete gaituk, no? Ondo ziok. Bueno, ikingo jakenaek, azteko eta behin, behituzak, hau geoko berdiat, prestatuta aukit, egingo jau. Hau, erditi moztu eta tiratxotan moztu, eta gero gorringoak banatu zuringotikan, bale? Eta nik ingo itena, patata hoia laberatu, eta hasi gonauk arraia garbitzen. Ados? Perfectamente, ezin hobe. Nauzi. Hasiko naz? Bai, eman, ekin, labana gordazkak, eta... Da zelan guruzu, holantak edo zelan guruzu? Bai, bueno, ire kontu, baina nik ingo ninek aurrena luzeazka pixkat, eta gero tiki hola moestuko izan. Txikitu guruzu. Bai, hola, tirietan. Txikitu, erraz, ez da? Bata beste engaren ibinikot. Oso, ondo, aiai, dana bat egiteko, ezin hobe. Bueno, Igorra besti batian esaten dek, ez nau Brad Pitt, baina... A ver, ez nahi... Efectivamente, ez nahi Brad Pitt, baina badeko beste arma batzuk.
zugana hiltzeko. Ona, Azkenean, importante. Ona. Nik urtetan azenean juergan, ikusten duaz guapera azpillo bat, Bilboko kafea altzokitek eta biltenaz, guapera azpillo bat ikusten duaz hor barran zerbeza bat hartzen, hor sosos dute. Demo galtzen. Da hor ikusten duaz neska mutileko hor bata besteagaz, dinot, tak. I hor. Askoz be... I hor! Ni no testigo. Vale. Askoz importanteagoa, hori, ez da, apurtxo bet jakitea, egoera, ondo irakurten, eta hori da. Hori, batzuk ibiltzen dira hor flekilloa gazatzera eta aurrera eta bestia. Hori baino askoz importanteagoa da. A ber, zer pasetan dan emetik, tik-ta, da jakin. Da, dibili, ez da? Hombre, argita, garbi. Ordu nik gauzazkak Brad Pittea ikusteko, desente, ez da? Brad Pittek ez da behar. Ez da behar. Beste opai. Eta, bueno, guain ator, esan dek ire musika estilua aldatzen nahi aizela, ez da? O aldatu ekela eta estilo berri bat sortu ekela, ez da? Esango genian. Ibilinaz oso modu sobrioan eta asko gustetan jata, bai? Serio egotea be gustetan jata, Bai, berda, batzutan egon berda. Apurtxue salsa hori falteiatan apurtxuet. Ez dakizu, Euskaldunok batzutan dekoguz, honik aldakak eta apurtxuet erdoildute dekoguz. Da hori gure doaz apurtxuet, ez dakizu, lubrikau apurtxuet. Da horretarako behar da musika alaia apurbet. Da, oin momentuen hau hor. Asko gustetan jata, balada, asko gustetan jata, musika sobrioagoa, serioagoa, nik poema musikatu egin dodaz, poeta diferenteanak, eurek asko kolaboratu bai, Mirena Gurmea, eta beste bategaz, baina, importantea da, hori, jaia eta ondo pasetea, da kolorea, Zuzaren modukoa, Gerri vuelta bai, ez da, orduan, ez da, dantzan jarri. Gerri vuelta bai dantzan jartzia, ez da. Hori, apurtxue. Vale, eta nola deitzen deke estilo berria, o estilo sortu dekena, nola deitzen dio? Nege dituten dutzet, olapop. Olatua bezain gazi eta freskagarri. Artista hutza izan. Olapop, sí senyor. Nola esan dek? Olapop. Olatua bezain gazia eta freskagarri. Eta beti movimentuan, Hori, beti olatu gainean. Bastarra iritsi eta pum, lertu arte. Ai, ama. Hola txik, bitzeganean, Bizkaian esaten dugu bitzeganean. Hola txik. Nola zerren gainean? Bitze da. Bitze zerre ditze jozu. Bitze guke, bitza, garagardoak daukana, edo olatuak daukana. Aparran gainean. Aparra, vale. Bizkaian, bitze esatu dugu. Vale. Bitzen ganean. Bitzen gainean, ondo. Askotan naztu iten hau nik, Bizkaitarrak izkuta dakazue oso polita. Astiro, eta hoi mantxoen egik esan. Bai. Eta ni astiro askarrekin bezala lotzen hau. Astiro, tentite, Gai, Joseba, astiro, eta bale, askarrekin. No, haino iritsi berta. Nervioso. Bai, naztu iten hau. Astiro, tranqui. Bai, jaulertzeit. Ondo da, Joseba, zera moitxure dekon horrek, Bai, ez da, freskoa zio garraia, Benetan, Bai. Nino iria indot, Iria indek, tita. Bale, eta gorringuaz... Ez dakit ondo txikitute doa... Ezin hobe, eta gorringoa zuringotatik sekula banatu aldituk. Vale, markatu galdera. Inberdekenaek, alde baten gorringok, besten zuringok, eta azalak organikoa bota, bale? Bale, dauz, pentsa dut egozite dauzela. Ez. Orduan sekula ez tekin? Home, bai, ez dakit, igual ez teko zueteko zuen teknika. Ez da zu baten, a ber? Beituzak. A ber, inoz karo egin dodala, bai. Hau inberek kampuan, eta gero, beti inberdekenak iriki gora behira. O beha este aldea behira, bestela eroritezek arrautza. Ordu, nola iteken nian, ja, zuringo erdila erorikoek. Bai. Gero, beste aldea pasatzeituk. Gero, beste aldea pasatzen dek. Ez que zuk beste kategoria bat. Eta hemen lortu jau ja, gorringo eta zuringo banatzia. Venga. Ados? Aurrera. Ire kontu. Ekin. Bagoaz. Eta, bueno, Mikel edo Inun, nola deitu berdiat? Ninaz Mikel Inuntziaga. Vale. Lagunek eta musikan bera biltzen duan izena da Inun. Inun, nire izen artistikoa dek, no? Argi bezala orduan, ez da? Argi. Vale. Gari moduen, gari musikari moduen, bai Inun. Vale. Olantzi. Eta zesan bernian, leno, ze musika estilo ite zenun? Zergatik intzenun aldaketa hau? Gorputzek eskatu doztelako. Da inbiotzezu katzu gorputzeri, nipetzetan doz. Ez da niretzako importantea da, norberak barruen sentiduten dauen horreri kasu eitea. Da, honaz momentu beten, nire asko guztetan jata, esan dakoa, musika serioa, holango guzek, ez da, poesia, eta asko guztetan jata, baina momentu honetan, ibilinaz, gorputzek eskatuten osten beste martxa bat, ez dakizu? Apurtxuet, freskotasun apurtxuek hau.
Da, bueno, horretan nabil, encantado de la vida. Vale, baina adibidez, leheneko musika, ze musika mota guan lehenokoa? Betu, nik, bueno, ba, ber, esango dugu, pop azkenean, nik egiten doaz estilo diferenteak naztu. Asko gustetan jata musika soula, asko gustetan jata funkia, asko gustetan jata, musika estilo diferenteak. Eta oin be, hori egiten dut, baina egiten dut beste, bueno, beste freskotasun beste ikutu batek, eta ire ikutu eman dio gorda. Michael Jacksonek baeko zan, abesti oso, bueno, lasaitxoagoak, eta oso kaineroak. Bueno, hemen gauza berbera, ez da? Estilo bera edo antzekoa, baina bardura horrega, diferentzia da, oin askoz be... Eta Michael Jackson bezalako flowa aldakak. Gustuko jatan neuri, Bai, gustoko zitzaigun, Berak dekozan beste gozatuk ez, baina justo flowa bai. Gustoko jatan. Ze flowa segagen, zitxekan egia zan, Ese tipo hori, zentzu horretan zan, fenomeno bat. Asko gustetan jatan niri Michael Jackson, bai, egia da. Itia hola popana izan dek, 40 urte indituk? Krisis atorri zai 40 urtekoa hola? Bai, ia zi, Ba gorputzek ezagatu doztelako, ez dakit adine gaitik edo segaitik, baina esan dakoa. Nik gurotena da, momentu honetan ez dakit ja adinegaz aurrera goazelako edo ez dakit segaitik, baina hori eskatu dozte gorputzek. Ja, eskatu hile eta ikazu indio gorputzak, ez da? Efectivamente, ez dakit segaitik da, baina hori tokeu da. Ona. Eta adibidez, a ber, kontzertu hauek eta noiz ematitu, guain udaberria torrela gainea, baldakak udaberri hontan, uda nundik noa ibiliko gaiz edo. Bai, nik egiten doaz kontzertuak egiteaz aparte, egiten doaz hitzaldi musikatuak, egiten doaz saioak ikastetxetan, eta hainbat tokitan, euskal kontzientziaren ingurukoak, eta bar. Eta momentu honetan, kontzertuan, neure kontzertuak, ni nabil egiten esan dakoa. Nabilen egiten material barri bet, freskoagarriagoa, eta emongotzeaz hilabete batzuk, da gero ja hasiko naz, urrengo urtera begire kontzertu egiten. Eta hau, bakarlainen ibiltzea izo, talde giruan ibiltzea izo, nola motatzea iz? Danean. Bakarrik gustetan jata, dekotolango asko gustetan jata, luperragaz egiten dudana da, momentuen grabatu, eta grabatu dudan horregaz, abestu, eta holan txikibiltenak, eta gero bebai, trompetista bat dekot fenomenoa, dekot, objektu bat dala, lagune, Sergio Mayoral, crack bat, horregaz asko egiten duaz, kontzertu asko egiten duaz, da talde formatuan bebai egiten duaz, bateria, bajoa, eta formato klasikoan, nikain. Danetari, Joseba. Bueno, hemen jun bagiztetik aurraka, behitzak, karbona egiteko, arrautza hortikan hartu, gau geho masantzako guan, Venga. Eskerrak, azkena ere ez teken puzkau. Aztena zapurtuten, da bakit. Hau gero zekau prez, karbona anteko. Hau ingo dugu gorde gailuan, beste elaborazioen bat iteko. Eta bitartean goaz, erreportai bat ikustea. Altuna butik bar, Donostin da, eta ikusiko zu ezen leku, earra. Oazen bertara. Kaixo guztioi, kaixo Joseba, niusoa naiz. Aurrekoan San Martin merkatuko postuan ikusi ginen, baina gaur gure Altuna butik jatetxea aurkeztuko dizuet. Donostiako zentroan dago, San Martin kalean. Altuna jatetxea ireki genuen 2018an, eta ramantzagu gutxi gora bera 4 urte. Pablo eta biok hasi genuen, hosteleretzen egiten genuen lan, eta nahi genuen gure negozioa eduki, eta nahi genuen berreskuratu igual betidanik ematen zen zerbitzua, kalitatezko zerbitzu bat, baina gero lokala pixka bat informala izatea, formala eta informala aldi berean. Butik izen nahi pini genuen, ze kalitatezko produktuak saltzen diren denda, butik esaten zaio. Eta gero baita, espazio txikiak, intimoak direnean, baita butik ipintzen zaio. Eta orduan, bi gauzo egingatik, butik taberna, erabaki genuen Altuna bar butik izena ipintzea. Normalean, aperitiboak, bazkariak eta afariak ematen ditugu. Karta dinamiko bat egitzen dugu, juden gera denboraldian aldatzen, hemen gozasoiko produktuak, eta gero, igual, kanpoko osagaiekin hola nahaztuta, eta gure estilo propio daukagu bai. Eta mendikan aurrera, nahi dugu baita gozariak ematen hasi eta ber zelan di joan. Gure proiektua erakutsi dizuet eta orain Pablo ezagutuko dugu eta gaurko errezeta prestatuko dugu. Gaurko errezeta da etxean marinatutako lupia, hartu gazpatxo baten gainean eta pasioko frutaren kabiarra. Horretarako lupia lehenengo marinatzen dugu, egun bat osoa, 24 ordu, eta gero ontzen uzten dugu, gatza eta azukrearekin 12 ordu gutxi gora bera. Eta hau da emaitza. Arto gazpatxoa egiteko, erabiltzen dugu artoa, koko esnea, almendra, pasioko fruta eta arraisalda edo fumea,
eta nola ez, baita ere, ozpina eta olioa. Hau da, hartu emulsio bat, eta horretarako 3 lehenengo osagaiak erabiltzen ditugu baita ere. Artoa, koko esnea eta almendra. Eta platerari bukaera emateko, hauek dira erabiltzen ditugun osagaiak. Ozpindutako granada, arto frigitua, bermutan marinatutako remolatxa, hierbabuena edo menta, sesamo garrapinatua, pasioko frutaren kabiarra, sasoiko fruta aldi hontan marrubia, hau dira algak, lima pixka bat, eta almendra palito. Eta azkenekoz, lupiaren azala lehortuta eta frigitua, eta algaren hautsa. Bueno, hasiko gera platera prestatzen, eta lehenengo pausua izango da lupia moztea. Eta ikusten duzuen bezala, ontzearen teknikari esker oso erraz mozten da, eta hau izaten da guk asko erabiltzen dugun teknika. Ze produktua oso ondo kontserbatzen da, eta baita ematen dio oso zapore berezi bat. Badauzkagu osagai guztiak prest, eta goazen enplatatzera. Ikusiko ez ze polita geratzen den. Errezeta honetan, nahasten dugu hemengo sasoiko produktu bat, kasu honetan lupia, eta gero ematen diogu kolore pixka bat, nola neguan gaude, eta gero hoa irekitzeko eta bazkari bat hasteko guk gomendatzen dugun plater bat da. Bueno, hemen daukagu gure platera, eta azkeneko ikutua izango da hartu gazpatxoa gainetik botatzea. Eta, bueno, espero dugu gure platera gustatu izana. Hemen itxoiten dizuegu Altuna Botik jatetxean, San Martingo kalean. Eskerrik asko, agur! Aupa Uxoa eta aupa Paulo, Zetxura, Oso, Ai, ama, Junbergo, haitu kero igual salto batien gaur arratzanean txakarea, ez da? Venga! Trompeta galda, kagarea, jun trompeta... Hombre, hola sartuko gara, Arutzai! Oso ondo, bueno, horrela jarraitu, eta gu gurian jarraituko dugu. Hemen txarraia garbitutakat, saltxa makinatzen jungo nauk, eta aldi berian perretxikoak salteatzen ebai, gio betegarri bezala jartzeko. Eta hi ñokila masakin jungo baiz, bale? Oso ondo. Ñokila norea prestatzeko, ingo zuna da. Azteko eta behin, patata horiek, bakizu telebista magia iteula, eta ja erreta dazkau. Ingo ekena zuritu, organikoa bota azala, honea botakoek patata, eta ingo ekena sarrezka batekin ondo zanpatu dena. Gero botako zio, gorringo bat, hemen txekagu zurunguan lehenoko ontzit, zurungoa honea bota eta gorringoa bota, bale? Eta gero ja, gurina, gazta, eta irinakin ingoen masatxoa prestatu, bale? Lagunduko ustezu, Baki bai ez. Luze asko bidez, Ire kontu, venga. Hasiko gara orduen? Bai, emailoko urra, aurrera. Bueno, eta musika munduan, noiz hasi itzan historia hauekin, noiz initzan musikero, noiz sartu zitzaizun... Arro hori, ez da? Bai, arra hori barro baino. Gurasoak, nik frigidu inneuzan, gurasoak, gizajoak. Gitarra bat gurot, niri asko gustatzen datan Roxette eta honek taldea golan... Espainola bat o gitarra elektrika bat? Nik eskatu elektrika. Baina ekarri ez dira espainola, Baina, bueno, baina moldatu ditzan, ez da? Jode, benetan, azkenean akordeak eta... Bizilagunak eta guztua, ez da, hasieran, Hasieran, bai, gero bakizu. Que te calle! Hasieran, oso ondo. Ez, bai, hola txika hasi nintzen, bakizu gurasoei, atzetik ibili nintzen, gitarra bat gure nebala, da, bueno, elektrika ez, espainola erosi hostien. Da, gero, ja, urte batzutara, ja, elektrika, ja. Bafiakin, da, Kapitan general. Nauzi. Bai. Eta hor, ze, azitzen irea bestiketa moldatzen, o talde txon batean hasitzen, o nola inuan historia? Apurke ikisi, gero apurke joan nintzen nire abesti propioak ikisten, eiten. Baina zuen, aizitzen apuntatu ez solfeoa, ez klase batzuta, holako zozein? Bai, ni jasoten duzen klaseak, gitarra klaseak. Hori da. Behin ikasi nebazanean, baina fundamento batzuk, baina hasi nintzen neure kabuz ja kanta propioa egiten. Da hasi nintzen... Sormena barruan da gakik, ez da? Nik danoteko gu, bakotzateko berea, ez da? Bai, aladek. Pasetan dena batzuk ez dutzegu lehizten ataraten. Barruen dugu sortzai hori, ez da? Ez da, rutinak gaitik, ez da segaitik, bai atarak. Bai, olotzagatik, o alboko izango hon, atxoakenak gatik azkenian, porque inberdi batea hoi, ez da? Nire ustez, askoz be gizarte osasuntzuago izango litike, baldin eta danok bakoitzak egiten dugun atarat barruen dugu sortzai hori, ez da? Nik ikusten dut. Da, neure kasu nola txik hasi nintzen, neure abesti propioakaz, da bitu hasi nintzen erderaz komposatuten. Bai, da lagunek esate hostien... Internazionala nahi joan nina, eta... Da lagunek esate hostien, Inuz, haitik ez tozu disko bat kalera atzeo, ez ereiten da.
nik enekien segaitik, baina neuen ikusten neure burue disko bat kaleratzen. Baina enekien segaitik, da apurke, joan nintzen, ni euskaldune, gurasoak euskaldunak, eta baina euskal konsientzia eneukan. Da hasi nintzen hor euskal konsientzia garatzen. Da bertan esan eban, ostra, benetan konstiente izan nintzen, berez Euskal Herrian 3 hizkuntz, ez da, frantzesa, espainola eta euskara, baina nire inguruen 2. Horietako bat gitxitua da. Zein inaldot nik horreri lagunduteko, ez da? Euskara zabestu. Dudik, pe. Hombre, musika eta orduan zitzen, eta zerei buruz hitzeiteguan, zer botatzeguan abestietan, lehenengo abestietan? Peio bat, txorrada batek daki. Da gero apurke basoa sobetuten. Baina aurrenengoak batiko aiz aurrenengo abestian letra, pusketan bat. Ez esango zut, ez iten zan dana asmatute. Benetan, hola txik, Bueno, sienen betraidor, benetan un desastre, benetan. Da gero apurke basoaz, kanta sofistiketan, da basoaz letrak eite. Bai, hasieran zan, puro nervio. Letra, egurre, da musikea, da distorsioa, da gero apurke basoaz, ja ofizio apurtxu betik izten, da kanta barriek, kantak susterraga zeiten esango dugu. Ados. Eta aurrenengo kanta horiek, aurrenengo diska hori, noiz ateagoan, noiz izan duen urratz hori. Karo, nik prozesu asko bizi izan doaz, da nire kanta propia 2014an ateran eban. 2014an, ados. Nire lehenengo diskoa, berreginez izenekoa. Vale. Bueno, eta gaur egun, zerrekin nabil esku hartia, zer daka guantxe? Beitu, ni nabil musikan. Ni bilintzen duztu, bota, zuk esan bota eta hasi zanpatzen hauek. Zuk bota behar, aldi berian, bota, eta sardezkakin zanpatu inbiardek. Hola, txik? Bai, aurrera. Eman egurra. Hori, kategoria. Venga, bota egurra. Indar pixka bat. Asi da, main, gero ja errestuekoek. Ezkerra gondo gozaldu detorri nazen, Gondo ziok hori, Bueno, zer daka guantxe esku hartia, markatu moztu indietetan. Ez duke, al revés. Beitu, nabil musika, sorduen nik dodaz, zailo musikatuak, itzaldi musikatuak, por zerto, badau programa bat hemen irakaslerik badau behituten programa bat zoragarri egitzen dena musikariak ikastetxeetan. Eta hor, izena emon, da bertan, etorriko jatzue musikari bat, igual ni beltzabako lotzabako bat, edo Mikel Urdangarin, edo musikari asko gauz. Eta hor iten dugu zaio musikatuek, sormenaren ingurukoak, eta irakasleok institutoetan, eta DDH-tik aurrera. Vale, osea, guantxe horrekin abil buru belarri ordu. Horregaz da beste gauze asko gaz, baina tartean horregaz bai. Bizkaiko bertsolkarteaz behiten doaz, zera? Bertsolaria ize bai? Ke ba, baina nik iten doaz zerak... Gaia garri, oseitek? Ez, ke ba, guk iten dugu ikastetxetan zerak, kantaldiek. Kantaldiak, bale. Furra fandangu. Furra fandangu. Efetien hortxe duzu fandangua geure guztukua. Hortxe duzu fandangua geure guztukua. Hori da. Hola txikiten duguz. Importantea da, ikastetxe askotan ez da abestuten. Eta oso importantea da hori mantendutea da ikasleek eta... Ze garrantzitsuaken abestia gure barruak gora etortzeko, ez da? Jaigiruan ibiltzeko, ez da? Euskal kultura sustatu, hori sustatu inbea da. Kompleju bari, gainera. Gu arro bitxaudek alde hortatik gu ikastolan zautzeko ikastolan hortziok txapaz beti buru belarri ezautzaldezu txapaz. Txapartegir jauna. Artista hutzak eta hor beti gazte guztiei hor sartzen grina barruan. Ba, beitu, holan txikibili behar gara, eske holan da. Da hori da gure egin gizune, osea, horretan denpora eskaini behar dutzegu horreri. Dudik gabe, xatik hortzet horrek gure urrengoak hortzet hostik, ez da? Efectivamente. Ez azkenian hortzeudek, ez da? Gure ondariak hortzeudek eta hoi landu inberdiu, ez da? Holan txik da, da gukin behar dugu horik. Eta esan dakoa, kompleju barik. Dudik gabe. Eta, bueno, ze musua horrekin, bihuntzen aiaiz ja, ez da? Aiaiz, eurra ematen, aiaiz. Ez da resistitzen, Beto, ni lagunduko iguain pixkat, ingoitene, gorringo botare bai, horrea. Gorringo txua. Bota, danna bota. Bota, venga, oiarra bai, danna bota. Pure, azkenian pure. Pure, ingo ja. Eara, inberdigu, masatxo bat inberdek, Vale. Pure txoa, krematxo bat inbiardek. Botako jau gurinare bai, dana zanpatzen jungo bai. Hori gauza, arra inberdigu, hau beruziok. Hau kategoria, Joseba. Ba, eukindot gogoa zu ezagututeko, Joseba, benetan, Se ikusten jatzu persona freskoa da. Ba, netzako gore bat, hola, txikustetan jatan niri, gente freskoa. Karo, zertako bestela, Lehorrak bat zeude beste nun baiter, ez da? Ni nau, gente aburridu egaz nau, aburridute. Ondo aiaiz.
Eta bueno, eta hortaz gain, etzekilare, bai kontzertuak eta mateituk, ibiltzea plazetan, ibiltzea, bai. Esan moduen... Eta zea besti botatzeituk, dantza berri horietakoak, o lehenoko dantza eskatzizki jendiak, o... Apurtxu bet danetarik. Danetik pixkat. Apurtxu bet danetarik. Nik esan dut zu, toin nabilela, geuse freskoagoak egiten. Bai, horrek ez dago esan gure, nire asko gustatzen eta ben lehen egiten nebana. Ados. Bueno, kanta esango dugu, serioagoak, beste... sakontasun batekin, eta nik egiten dut barriek eta sarrak, danetarik, apurtxuet. Ondo, ala biharrik egiten. Dana serioa, eta dana alaiare, eta dana serioa, beti. Neurrie. Jinjana bezala. Hormo duen. Jinjana bezala, ez da? Efectivamente, holan txik, Bueno, botazio irin pixkate, irinak geota gutxio botatzen bazio, nyokila xamurro egongoek. Gitxi botatzen badugu, beto? Bai. Gehiagi botatzen bazio, geho irin zapore bezala eta gaina egongoek mardulagoa. Guendik eta pure patata gehiago irin gutxio, goxuo, xamurro. Vale? Ikusi dozu zelan nabilen? Erraz. Eskerrak etorri nazen, Joseba. Eskerrak, bestela nizein berdin gaur. Dana erreta, Ondo. Bueno, hemen perretxikoak vuelta inaiz, geho arraian barruan sartzeko. Zelango itxure. Eta zeu zaila piperrana, Benetan, Ez da harrapatuten telebizioa. Ez da harrapaten zoritxarrez. Indeuna da, tipulatxak gurinetan erren, tipulatxaia xamurtasun hartu nian piperrak bota, eta guain, vodka pixkat. Vodka pixkat, honekin pasagabe, behitu ja, ze itxura hartzen nahi dan, eta guain ingo jauna emendek, krematu, behitu, Iepa! Trago largo! Buen, hemen ez negaina bildurri gabe, eta salda pixkat, bai, horrelaxe. Eta utziko du sukaldatzen, murrizten, da zaporedanak, batu daiteztela zapore guztik, eta gero ingo deu iragatzi, eta kasuela txiki baten jarri oiarra. Eta oiarra ingo jau, perretxikokin bete. Ona gauza. A ber, segun zitxura hau. Padoa, bai, bese. Falta un putin me falta ez da. Eta pentsa, betuzak, Betuzak, hau, hola ingo izkiu. Esku hona deko nik, zea, falta zaigu. Beito, ni botako jau. Bota. Aztuntzaitek eta esatia. Esai. Gazta pixka falta hemen. Azkenengo ikutu amateko, orduan, guain. Getxegi gabe, parmechano. Tutto bene, bambino. Poesia, hau da poesia. Poesia, venga, maio gorri, vuelta eta vuelta. Eta parmesano pixkate bai. Oli hori ez dut botaten hori, ez da? Ez, gorringoa botazio, eta gorringoak ematezio bereko ipia. Oso ondo. Bai. Hori, behituzak, eta guain, ingo dituguna da, ja, niokia prestatzen hasiko gehiare bai. Bai. Ni uste tola, behitu, Bai, zuk esan, Behitu, Hau, hartzitu guain hola, eta junberra izemen borobiltxoak iten, horrela. Antiestres. Dudipe. Eta hemen borobiltxoak utzi ezkeo, ja, gioite jaunaek. Behitu, irin pixka botatzen jau mai gainean hola. Eta gorite jau. Hartu hor, suabe, tak. Eta holako egingo ezkio, niokitik bai, bale? Venga, hasi bolatxuak iten, da gero danak ingo xio eta beste natzetik, bale? Perfecto. Venga, ni bolak. Haure, listo. Haure, martxan. Eta miarra jare bai prestatuko, Beitu nola iten daun, Paliotxo bat hartu. Eskuek garbi deko daz, Ondo, beti, sukalden beti eskuek garbi. Importante. Ingo jaunek, horrela segarri. Hemen di pasatu. Eta hau, saltzan sartuko dugu horrela. Eta hemen ingo diaunaek, perretxikoak barruan sartu. Horrela hartu. Txak. Eta txak. Perretxikutxoak. Gauza bat astu zaititia honei. Eta montxe botako ziot. Gatza botako ziot arraia ibialdetatik, ez diotela bota. Vale. Sosito ez gaituk ibiliko, no? Aukeran. Aukeran. Xaladito, no? Pasau bari bai atxak. Oidek, ikutuak in. Gorio. Eta hor, nik prestatuko ditut horrelaxe laurak, hau murriztean esan dugun bezala iragatzi eta bertan egoziko ditugu, egozio prejitu hor bukatu ditia. Eta gero ere bai inbertugu nyokila prestatu, eta karbonara ere bai. Bagoaz, Itzein da, baina bagitxestik, Gezurra matik, Bi geuse batera eiten badakigu, demostratu dugu. Oidek. Bueno, hemetxe gelduko oiarra biltzen, ingo deuna da perretxiku barrun sartu, nioki prestatzen, eta bitartian jungo gea, niku, ez hau txalde, niku. Bai, algortan ziok. Hombre! Earra gauza goxo egiteituena, xuxik eta bar, eta japoneza janaria, earra, guazen bertara.
Kaixo, Joseba, unon. Hemen Gontzal eta Adrian, gaur Algortara torri zara, San Niko plazara, gure jatetxe japoniarra ezagutzera. Nikou, ongi etorri. Nikou jatetxea, 2015an ireki genuen, japoniar jatetxe bat da. Bere kartaren oinarria sushia da. Baina ere, lantzen ditugu beste asiar sukaldaritza motak. Adibidez, gyosak, zebitxeak, fideoak, ramenak eta jakimesiak besteak beste. Nikobaren esan nahia da eguzkiaren dizdira edo egun sentia. Nire ustez Nikobaren arrakasta produktorekiko lana eta esfortzuarekin datza. Guk azkenean erabiltzen ditugun produktu ia guztiak edo guztiak amengoak dira, produktu lokalak, baserriko arrautzak edo arrainak eta horrelako gauzak. Aurkezpenak eginda, nahi baduzue, joan gaitezke sushi gozo-gozo bat prestatzen. Hemen gaude Tomas Gardiazabalekin, gure sukalde burua, da berarekin nigiri bat, uramaki bat eta sashimi bat egingo ditugu. Lehenengo hasiko gara uramakiarekin. Hasteko hartzen da algan horia, da arroza bere gainean luzatu egiten da. Gure kartan ditugun uramaki gehienak musikari klasiko edo konpositore klasikoen izenak dauzkate. Gure nagusietako batek sopranoa delako eta horregaitik olako izenak jarri dizkigu. Sesamoa gehitzen zaio, sushi motak haien artean algan nola jarrita daukaten motagaitik desberditzen da. Uramakia arroza algaren kanpoaldetik darama, atuna gainean jartzen zaio da kiribildu egiten da uramakia lortu arte. Makiak ordea alga kanpoaldetik darama eta arroza barnetik. Nigiriak ordez arroz pilotak dira da arraina kanpoaldetik daramate, gainean jarrita. Eta behin uramakia amaituta, 8 zatitan moztu egiten da eta horrela segiratzen da. Jarraitzeko nigiriarekin hasiko gara, isoki nigiria egingo dugu, isokina hartu egiten da eta xaflak ateratzen dira. Guztira 5 sushi mota eskaintzen ditugu hemen, haien artean baita sushia ez dena, baino sashimia dena, arrain gordinaren laminak. Behin xaflak eginak, arroza hartu, arrozarekin pilota txikia egiten da eta arrainaren bekaldeko partean jartzen. Gure produktu izarrak, zalantzarik gabe, hot sushiak dira. Bai frutarekin egiten ditugunak, gehienean isokina daramate barrualdean, eta atunarekin egiten duguna. Atuna espaiztuna deitzen diogu. Orain, sashimiarekin hasiko gara. Sashimia arrain gordinaren laminak dira. Gure sukaldaritza nahiko inklusiboa da eta saiatzen gara bai veganoentzako, bai zeliakoentzako produktuak izaten da sukaldaritza ona ematen. Gure produktuaren kalitatea mantentzeko arraina izoztu egiten dugu. 0 azpiko 60 eta 60 graduetan, temperatura honekin lortzen duguna da bakteria guztiak hiltzea. Orain gure platerraren aurkezpenarekin hasiko gara, lehengoz arbia jartzen diogu, sashimia bere gainean jartzeko. Topinekin amaituko dugu, hasteko tipulina gehitzen zaio. Bueno, Joseba, hemen daukazu gure gaurko platerra, sushi sashimi konboa, eta espero du zure gustokoa izatea eta dastatu nahi baduzue, badakizuen nora etorri. Algortako Nikou jatetzera. Agur, da eskerrik asko. Eskerrik asko, agur. Aupa, kuadrilla. Ze sushi harrak, Ai, ama. Ni behin junituan horrea, gaini itxasontzian area gauza bat inberniela moian da berta junituan. Eta janian, bakarrik eserin dituan gaineareak, bakarrin txatorrek bada, eskina baten jarri ziren, zena esutan izan, atea zuen zuena.
Zatik, anolako lekuta behin jute izenia, zer dek etxeko erregina, hoxatea ja. Tatea zien hor karabinero bat gordinikan, da gero beste sushi batzuk, eta tempura nebai gauza batzuk inda. Produktu ona da ondo ipinita. Produktu ona eta ondo ipinita. Zorionak, eta horrela jarraitu. Gustatzen zaikiri, Asiako eta Japoniarra janarila. Esto ikusti zen antorrina zena. Dottore. Nundik ateatzeitu galkandora horiek eta, Sección woman. Sección woman, Bitu nire baten aztendetara, da mutilen sekzioa beti da tristea. Tristea. Koloreak gitzi. Etziak bat iregoengo musikakin. Efectivamente, da gero, banoa emakumeen sekziora, da hor ikusten da kolorea. Ja. Pastan dana da, batzutan igual ikusten da talkondara bat, Joseba, da onartinekoa. Torera modu, Claro, no te pago gara neurrikoa. Ba, igual horre ondo, Torero pinta pizka bakak, Banderia eta bai, guztetan jata. Emakumeen arropa, eta guztetan jata, bai, janari japonesa. Vale. Eta garra da nola, arraia nola manejatzen duen, ze txukuna, dana garbi, kendu behar dana kendu, ateatze jena garbi. Deki antza hor, nik ez dut kontrolatzen zutakizu asko sobetu, ez da, zelan kontrolatzen duzen kutsilloak, zelan kontrolatzen kortea bera, mostu, ritual hori... Asko, atunak nola garbitzeituen, nola txukuntzeituen. Guk hemen atunak inite dugu. O lomua, o bentreska, o... Baina hor sati bakoitza deko bere... Sati bakoitza zekak, parpatana, lomo alto, lomo bajo, izatzaldia... Deki kultura bat horrena, terrible. Baina egon nintzen Japonen, da restaurante batzuetan ikusten jakien sukaldatzen. Da zuk esan dozu, ezke beste maila bat ikusten zen, beste kortea, zelan ite zauri zen. Arte esateana, Arte, total, hori da, zelan sukaldatzen da bien, fenomeno. Bai. Bueno, hau hemen aitzait, gehiagi etzakit aizaiten murrizten, betu zengo joten, gehiagi aizait murrizten. Ura putxu bet? Bai, urpixka botako jot, eta hemen nola ja epela dakaten, hoixe botako jot. Ez da zer gertatzen, Nola murriztu zaigun hemen erreportaia ikusten da, hemen ñokik iten pixka despistatu geha. Nola txirik biltzen hasi, bai, ez da? Ez que bakizu berba larra iten dut, Joseba. Bai. Belarritatik ebai itzaitekik, Belarritatik ebai. Bio, onak juntau gara, Ondo. Bueno, eta denboa libretan da zeiten dek. Dana ez tek izango musika eta historik ez tekik, hobi bedezberdinek uizkoituk ez da. Bai, asko gustetan jataz neuri. Ninaz esan dagoa, bizioso txuenaz. Guzti asko probetan duaz. Dana probatzek. Bai, beitu, enau oso arro, baina ni boxeo saleanaz. Bai, Ez da guzti, berez ez da gauze polite ikustea bi persona borrokan, ez da gauze polite. Baina ez dakiz egaitik, dios, boxeoa guztetan jata. Da, bueno, debilten azor... Eta boxeoz aparte ere bai gustatzen zaizkik adibidez arte martzial mistuak eta bestiak eta FC nola ditugu. Beitu, ez que oso salvajea direz. Bai, salvajea dira, Baina esango zut egie, bai, guztetan jata. Baina, eske, baina, ikusten doaz apuret izkutu, ez nabarro ni, Holango gauze, ikustea bi persona holan... Baina, bueno, arte baek, eta geho ikusten du besarkatu iteitukela, ez da? Batzutan. Ez din biztan batzu Arpegi handitutena, besarkara, Baina, bueno, guztetan jata. Bai, disfrutetan dut, eta, por ejemplo, boxeoagaz gehiago, Bai, Zera, maia internazional... Zeintzu bide referentiako, zeintzu gustatzen zaizkik? Hombre, gaur egun dauz, mundu mailan, Crawford bat, edo... Ni oso salean nintzen Gennady Golovkin, bai. Eta, bueno, kampeon total. Eta, bueno, asko da, boxeadore asko segiduten doaz nik. Ba, gaur egun, karo, peso pesauetan, Tyson Fury, oso zona da, tio. Gaur egun dauz, fenomeno asko dauz. Eta batzutan nik ikuste jatenian, behaiek danak olako aituk, baino ikuste genian... Trapotxu hemen, ez? Bai, hori lehortzeko. Ikusten dekenian, holtza hor nola irutzituken griñan gainea, bitu izatek, jarri horren parian horra horrean. Horregaitik niri, zatu hostien, baina boxeoa segaitik ez tozu eiten, ez? Robeto, telebista no. Bai, asko sobeto. Bueno, ñokiak behitu ze gauza simplia dan, Inbiar dian da. Egostea bota, eta ñokiak gora etortzen dianean, ja flotatzen daudenean, inda daude. Tita. Horiek teknika, igotzen dianean, da ja flotatzen bitu, hemen ja hau indazek hau ja. Hau ja indazek hau. Zila maneketan duzu, Tita, iteituk. Zago begi, Bai, begi, ja. Hau bakarrik zekititen, ni. Eta guaizkiten baia ja errazekati. Ai da, letxe. Bueno, hemen ingo deuna da guain. Bai, 3 hilarra. Hemen, pixka sigortu.
Eta gero botako ditugu gorringoak da gazta, baina kontuz, beti epelian gorringoa. Zergatikan, bestela kuajatu ingoek. Eta xamurra geratu behar du, bale? Guruzine da, osea, kremoso geratu behar. Bai, xamurra gelitzia. Orduan, ingo deuduna da, baitu, hemen dikan. Hemen asala daka pusketa bat, kenduko ziot. Bota hori, Joseba. Asala, eta ingo jakenak hemen pixka... Epa, hau bizikan ziok. Ingo jakenak pixka raiatu hemen, bale? Raiatu hemen mai gaini, bueno, platertxo bat jarriko izu betu, txukunago ibiltzeko. Eta gainean raiatu pixkat, eta gero dana elkartuko da. Venga, oso ondo. Hemen, ikusi ezue, piper berde vodka saltzan, nola izaizkun gure arraia iten, gauza atingo jot, tapa jarri. Hemen daka lehenoko tapa. Zelan guzine, benetan, Zaina erra, Joseba. Arra. Yes. Vale, nahiko, bai, ondo. Venga, Joseba. Gozaldu gabe, baina indartxu etorri aize. Bueno, hau ja, humauta daka, ordu ningo duna, ikutu txiki bat eman. Gauza erra giru gilarra, Bai. Benetan, Hemen, huelta eta huelta. Venga, eta hemen ibiar deuna esan diatena, guain, pixkat epelian. Baina, bueno, epelian inberre nola gaur egun laizter datorren da, zeituan eman berdeu negurra, gauza atingo jat. Hemen, ja, ñokiak bota. Eitu, Vale. Ja, ñokitxuak hemen dazkau. Bota. Zelan geratu jatazan, Joseba. Eharrak indituk, Sekula inaltzen un ñokikan. Ez. Jan bai, ez da? Jan bai, baina egin ez toa zein egia esan, bai. Bueno, hemen dik aurre ezin dekori esan. Efectivamente. Efectivamente. Gustatzen zaitek nahi. Gustatzen zaitek. Beiza, gazta botako zigo ere bai. Vale. Eta nola ez gorringo. Vale. Eta guain ingo jaunaek hau krematu. Vale. Hau bai, iru gilarrakin erabili, ja pentsatzen una raiakin erabili. Garbi. Gero elkartu berdeundana. Guain ingo zuna da, beitu, Zuk esan. Hau, pixka berba deu, ura gorde egiten deu. Lehortzen nahi bada, ura hori botako deu. Baina hemen jungo haiz, suabe, ñokila puskatu gabe, epelian, zua itxalita sekau, bueno, zua itxali ingoiat, hori zekau gainean. Vale? Eta ikusiek haudek, dantzan apurdu, dantza suabe. Venga, ire kontu hau. Venga, hau hemen. Eta zutatik atea ingo jo. Igual atea hemen txena. Bai, igual bai, hori nabiltzu, Eta ingo ziunak, salta pika, lehortzen juteanean, betu, ura bota, lasai. Gero, jungo amurrizten. Ez dut gure ñoki geratua perfecto, ez dut gure mindu, Lasai. Ik ez dio minik eserri iten. Danai laundu ite jokik. Bueno, eta zure kontzertuak showak izango dira, ez da? Bakarrik abestu, gero eta gehiago. Jendia horren bila jute gaina, ez da? Ondo pasatzea, goxatzea, ez da? Nik ustot jentea doala ikustera persona natural bat. Batzutan, igual, norbera naturalidadea igual da serio egotea. Baina, neure kasuek gaur egun ez. Duen, pasaiatutenaz, publiko asko naturaltasuna, ez da? Efectivamente, publiko asko lastutea. Gustetan jata saltza hori egotea. La gente egotea posik, da egotea danok sentidutea energia bat hor, dakizu kolorezko, energia bat. Ezin hobe. Hori gustetan jatan hori. Bueno, hemen leheno esan diten bezala, berba, eta egin ditu asuntua, Hemen behitu arraia nola gehatu zaigun, Vapore negozita bezala, xamurra, usaia erra, Bozkatxua, mantequilla, pimientea bera, piperra, behitu zeinoki indizkiun, earra, behitu, hemen ingo pizkaka lehen dio, berogi botaiu, baina hau ziok earra. Orduan, ingo deuna da, platera datu, eta aldi berian pizka garbitu hartu, bai eta nabai garbitu pizkat. Venga, zapurtxe pasterrak me garbitu apurtxo be? Bai, dana garbituko jo. Venga, oso ondo, holan txik ustetan jatan nintu. Txukun eta garbi, ez da? Efectivamente. Hola, xe. Hori, zure itega ze ikasine ban. Bai. Sukaldatu bitartean garbitu duze. Oide. Nik iten dute, nik sukaldatzen dute etxean, normalean. Bai, Da guztetan jata, geuzek garbi eukitea, ez dakizu? Ez da guztetan dana... Zean bastentzako sukaldatu ez, bi baino eskara, baina, bueno, azkenean egunerokoan ikiten dut. Japotxu gozo lan. Ezin hobe. Venga. Hemen ningo deuna da behitu, Behitu, ñoki jarriko ditut albon aurrena. Vale. Hartuko jaten bengo jara. Behitu, Piskat. Eharra karbonara indiuna, Ez que dantzan hasi beharra. Zaki, abesti txiki bat izan deka abestu, guain, hola, bertxo txiki bat bota. Dena zuretzat, bai maitia, dena zuretzat, bai maitia, dena zuretzat, ze bero,
Esto que arde que alguien llame a los bomberos. Artistais. Beitu, ze gauza, earrein deun, arraia garbi ja, nokinjak earrak, eta, guain aitak esateziak ezai, despistatu, Joseba, jarri perez pizkat. Etxeko kontuek. Bai. Bueno, lagunak, mi esker horri izateatik, jarraitu gozatu arazten da noi, ore bati ezagutzia eta hien izatea, Joseba. eta etorri aina genian, gu hemen gaituketa. Eskerrik asko. Aio.